txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berrio zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Hau, Paimar! Kaixo Iago, Nondik zatuz? museotik nator, arte lan ederra ikusi ditut. Arteari buruz hitz egingo dute Mati, Glori, Lander eta Adam. Arte munduan sartzen bazara, ikusiko dituzu arte mota asko, dantzak, abestiak, kuadroak, kirola batzuetan eta bar. Artea hainbat lekutan aurkitu dezagun, antzokietan, eskoletan, kontzertuetan, jaietan eta dantza taldeetan ere. Arte mota bat azalduko dizuet, gimnasia ritmikoa da. Gimnasia ritmikoa alde batetik kirol bat da, mugimendu asko dituelako eta olinpiadetako parte delako. Eta beste aldetik, arte bat da dantzak, musika eta gorputzeko mugimenduak parte hartzen dutelako. Truke ezberdinak ditu. Pinoa, puentea, espagata, rueda, pinopuentea, backflips eta bar. Adibidez, Carolina Rodríguez Ballesteros, bakarkako gimnasta profesional ezaguna da. Nik arte mota hau aurkeratu dut gimnasta bat naizelako. Orain margolaritzari buruz hitz gehiago dugu. Margolaritza arte mota bat da, kolorez beteta eta momentuak irudikatuz. Nire kuadrorik gustokoena Van Goghen Gau izarduna da eta gazteleraz La noche estrellada de Van Gogh. Horregatik, Van Goghi buruz hitz egingo dugu. Van Gogh 1853 urtean, martxoaren 30ean jaio zen. Herberetan, alzenekien Van Gogh belarre bat falta zitzaiola, bai horrela da. Bukatzeko musikari buruz hitz egingo dugu. Musikan arte handia dago, estilo oso ezberdinak daude. Rock klasikoa, flamenkoa eta beste motak asko daude, baina nire abeslari gustokoena Camarón de la Isla, Parrita, Líder J, Los Banis, Los Chichos, Cano eta bar dira. Eskerrik asko entzuenagatik eta espero dugu arteari buruz asko ikasi izana. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Hau txiki, kueto prest, podcasten!